Bueno, atzaldeon, hemen geha, Dark Souls ziruekin beste gurpisket emateko, eta... Eta beno, Dark Souls bata jolastu ez zutenak eta biare bai eta oraindik hiruan ez bazeate hasi jolasten, bakin nire buruntza txarra ala, baina gomendatzen dizuet zuzeneko hau ez ikusteko ze spoiler handi bat dago, eta akaso ez duena inoiz, ez dena inoiz Dark Souls batean da bian ibili, ez du lertuko spoilerra, baina ibili dena bai eta nire ustez jolasu hone daukan parterik handienetako bat estropeatuko zaio, beraz. Bueno, hau ez da oen da ontokia inungo spoilerrik. Baina, bueno, hau zekutet. Hau da nire pertsonaia, erautzuk izkitzuet nire galtzak. 58. nivela, buila destresana, eta bueno, horrela xe, ez? Piskat horrelakoa da pertsonaia. Eta bi arma dauzkat, nodatxi geixeia eta utxigatana geixeia. Eta momentu ziltzen dut, nodatxi geixeia. Utxigatana gehiago eskalatzen du zeakin, destresakin, ze bea dago, eta hona C. Baina daño basea behira, bat 161, utxigatanak eta beste 200 bat, beraz. Konpentsatuta gehiago hartatzen dit nodatxea erabiltzea. Eta gainera luzeago izanez, utxigatana baino luzeago da espata, hortaz urrutiagotik jotzen diet. Eta bueno, eskuda dabilkidana hau, ez dakit, de dragon uste dela, eskudua. Eta gero dukat piromantzian zea, espata zuz jartzeko zeakin, etxizoakin. Eta pasatzen da, 385 min ematea espata, zuakin da honean, eta zu gabe, ba, 303, ba, ia igotzen, ia eren bat hobetzen dut ez. Bueno, gelditu iten naiz, mana berreskuratzeko. Eta jarraituko dugu, bueno, zona hau da... Daiko zona... Nazkagarria dela zaleizke. Ba, tipat oiek, oie dia izuarrizko... Hor pasaden horrek... Ikusiko zute zeiten duen, osea... Arkoak inzaiongo naiz. Nik Dark Souls gutxitan ikusieta olako nazka emateitan zera... Ba, enemigo komuna, azken finean, aurkari komun bat, hanbesteko nazka ematen diana. Ez da torrela. Pasa behar du eskuira berriz. Bueno, gero eraztu nori haukat, rodatutakoan zeiten dana. Desagartu bezala egiten naiz. Hortxe dago, badakit hor daola. Bakarrik ustetzea daola. Ez. Keba botatzen dut, ke horrak uste egiten duna da... Ke hori dala, errudun. Epa... Ez diot ez zerrekentzen. Beira, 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 beira! Ikusten nire bizitza? Nola digen gesten? Ez dakit. Ta era, jetxe egiten dit. Akatzako ez dira zaiak. Baina, karo, bizitzain gutxira jeste izu, eta zaian behartzea berriz igotzeko, eta pozio bat gaztatu erdezu. Eta, karo. Ez duen nongo grazik egiten, pozioako la taula gaztatzen jarutea.
Ez! Kagazarra. Hauxe nun be. Bera eroitzak esan putada. Kagazarra. Hilda. Ez da izatik ireki diodan horrei, beste aurkariak oraindik akatu gabe eukita. Haziak atxaindetan. Hain naiz bizkarra ematen. Ze akaso hori zela izkelako bizitza murrizteana. Berari begira zaudenean. Ez dakita ez nago seguru, baina... Hori zela izke, akaso. Vale, gatuta... Ez. Vale. Pozio bat. Hemen ez duza gastatzen dituzu? Barra. Ezati zuet, ez dakit ze demontreatik bizitza jaizten dizun. Zein da mekanika bizitza jaizteko. Eta batipat hori baino gehiago, ez jaizteko zein behar da. Hortik behera jutentzea, beheko pisura. Zede montero izan da hoi. Bale, itxita dago. Bera tajon bat izango. Aira, goitik akatu behar zuzeu. Ue. Amendik atera harko luke. Baina lehenagotik, amendik behetela jutea eta hortik ibilitan hau. Ostra, izuztu amanditen honek. Zein ote da aurkari hauen mekanika bizitza jaizteko. Balean dago bat. Hemendik ez daik egitzen. Era, alde horretara bai ala bai joan behar. Zer da, bere biztaran nagonean jaizten diala bizitza. Ez dut ulertzen.
Eskudaginen jaizten dit. Vale, erakarriten dut. Horre etortzen da. Bueno. Ez da etorri nahi. Hala mendako. Hildano. Atake hori... Ez da izatik etzin da atakatzen. Hauen inguruan zerbait egiten diote atakea... Ez detena atakatzen ondo. Aldein nengo behaz, ez zait irutzen hau handik nire tokia hanik. Da jongo gara, jon berdun tokira. Dara, Anor Londo. Eta hau da, esaten izuena, zuzeneko hau... Spoiler bat zola, ez? Anor Londo azaltzen da, lehenengo da hor soltzeko tokia. Eta, bueno, zauna ingo zaizu tokia, dar soltzen ibiliziaten hori. Pentsatzen nahi naiz. Zamengo bosa, nahiko zaila da. Eta txarrena da, inor ez detela aurkitzen, inbokatzeko zea dana. NPC-a. Aurkitze dituten guztia dia interteko jendea. Orduan. Ez zetena behiratu hor eskuitik zer da. Beira, hemen interteko jende pilat. Ez, nu nahi sortzen. Vale, inbokaten bat. Hor behetik etortzen zea Anor Londoa. Betiko zea daude. Fletxa tiratzaileak eta... Oso ondo da. Vale. Estamina gehiago lortu berdet. Irutze zait gutxikin nagoela. Ona. Ikustean nahet. Kontu ze, behi gorri duna beti goratu. Normala baina gorra guaziala. Hemen zerbait da hartzeko. Hemen zerbait da. Ez dago zer. Hale, guazen. Zamendik ez dago zerra. Babosa, bila.
Vale, Aldrich. Neko boz gorra da. Batipat biharren fase neko gorra hauka. Ba, nola nabaritzen den tipo batekin naho hiela. Askoz gutxiago kentzen diot, bozari. Neu bakarrik etorreta baino. Ah, koño, baita ere bi izkuta denean. Arma. Ba, lehen bigarren fase hasiko du. Beak zu hartzen du eta inguruan ez zutu egiten du. Eta ateake berezi batzuk egiten hasten da. Vale. Beira, atake hori eskiatu beharra dago. Zepila bat kentzen du. Kontu ze, geziak. Vale. Arnoa dikuste. Vale, izkin hartan. Hilda. Azkarregi izaiten naiz. Gehiegi... Nola esan nuke. Gehiegi arriskatzen naiz. Boz hau lasai hau hartzekoa da. Hartzen detena baino. Beste boz batzuk saiatu hartzea albezain lazer akatzen, hau aldiz pixka lasai egon behar zu. Aber zen dauden. Ezin izan dut. Haurez. Koño, ya mendia. Ui. Ya bai eskarrit, ya bai eskuitik, erore inez. Eta hilda. Tontakeria temate, baina bi hauek. Ez da izatik anor londo parte hau, pila eta izek kostatzen pasatzen. Ona arte, nahiko errez ez dut zango, baina nahiko azkar pasatuet. Tokio hau, izu arrez kostatzen. Ai, askoz dauzka daina. Nahi dut aurkitu kolore haue baino urre
joa batzuk egoten dira horiagoak. Haie dira Pacto del Sol daukatena egin da, nire pakto berdinekoak, eta nahi dut. Horietako bat hartu, gero ze medaia solar bat emateit eta gero horiek erabili daitezke. Zenbait gauzetako. Eta bai, estamina gehiago behar dut. Oso gutxiago gut. Ontsi inbokatuko tipo hau. Apa. Vale, piromantikoa da. Areako atakeak eukita, neko ondo torri laizke tipo hau nerekin, Ze bosa toki baten estatikoki oten da, eta laban hori botatzen badio? Zein dezakegu? Urruteatu. Wah. Enun espero bio egingo zizkianek. Ez dakit, behar detenan baino nivel handioko tokian nahon, oze, baina... Ez dakit. Azkargi hiltzen naiz. Espiritu oskuro ez. Hori borroka egiteko. Ez da egiten zeatik azaltzen da doratua eta gorria. Arleno jarri duen marka oingoa nahiko hona zan, porque bizitza izugarri jetxi dio beha bakarrik. Piromantziakin. Tipo beha saltzea ona izango litzake baina. Aurora. Ez... Bueno, hau zen bokatuko du. Ezin izan da. Hau ez... Raro zait NPC bat ez egotea hemen. Ez espiritu oskuro, ez? Benetan raro zaitela ere. Ze azken finean zu pertsona batekin sartzen zearen bossen defentsak eta bizitza eta igo egiten da. Bi sartzen mazeate, zailagoa izaten da. Baina NPC batekin sartzen mazea, ez? NPC batekin sartzen mazea, balore berdina mantentzen dira. A ber, hau?
Honen mago bat bomate, ez? Ezin da inbokatu. Vale. Haure ez. Ez kara, ez dakizu zeina zarrukituko zuen hemen. Zure baino hobeagoa, zure baino txargoa, piromantikoak oso ondo datozela Mateu. Nire pixotze, bloko mazortzi. Armaura eta bintzat nahiko basikoa da mazki. Bueno, fragmento titanitan abaituzu, farmeatu hona etorri hortzea. Milaka lortze dituzu. Taina da, zian deskantzatu, oran deskantzatu. Ruda. Vale, hau indu lehenengo atakea. Vale. Hor urrutiratu ertzea, bestela magia hori pila bat kontzeizu. Vale, ja, eren bat pasatxoken dute. Boss hontan, irutsi zait, fijatu gabe eukitzea hobeto dela. Vale, ja evoluzionatu egiten du. Sendatu ingo naiz. Kontu zuen, gezia pila botatzen duta. Sendatu. Espata jarri. Agroan nik hartu guen pixkat. Sendatzeko, bestea. Vale. Nire ana etorreko ja horiekoen. Venga, goaingo handat hau. Vale. Bien, eskibatuta. Kakazarra. Katuta.
Ufa! Benetan ze zaila. Boz hau izugarri zaila intzait. Hale, agurtzen deu. Hogera piztu. Boz bat gutxi hau. Bueno, hau ezautuko zute toki hau, lehenengo Dark Soulsean, Gwyn. Orstein eta Smoughen aurka egiten duguna borrokan. Eta bueno. Ba, hemen aldatuta dagoaz. Ba, aldatuta nio gehiago ematen du denboran poderioz izorratu indala anorle ondo. Zebe Dark Souls 3 hau kokatzen da Dark Souls bata eta bian arteko tarte hortan. Vale, behiratuko eta... Sin asesino delante. Claro, es que... Zentzu hauka, sin asesino delante. Ze Dark Souls batean hemen kofre bat zegoen, eta zegoen mimiko bat. Horrati dauka jarrita. Usted behintzat, ala zala. Bale, hemen beste igoera dagona da. Eta Dark Souls batean zegoen hemen hogera, hemen goian. Eta hemen, Gwyn version. Abroin zen da. Kofre delante. Oin ez da Gwyn hor. Princesa, bai. Que aparezca una mujer. Anillo de la princesa de la luz solar. A ver, zeiten zuen eraztunek, zeuze milagro entzateo zan. Ego, etxizu entzat. Hau zona. Hau jarrikoet... Kartuzena nahi dut. Pixkanaka zendatzen jute zehala. Bale. Ba, hona iritsi naiz. Gwyn ez dago. Pentsatzete, enlace, santuariora itzuli berko behala. Zemandik gaina zeniza bat. Eta zeniza hau da zea bat. Lau boss principaletako. Dark Souls bian bezala, lau jaun daude. Lau haien harimak lortu erdituzunak. Eta Aldrich oitako bat da. Ja bat lortu daukat. Aldrich biharna izango da. Bakize NPC ongo zianan burrukan, baina nun baiten ongo zian aurkitu iztetena. Basoan topatzen ditunak eta hemen egoten dianak. Oen nagon tokian egoten dia zai. Bibia. Seguru biaiek porai zaudela. Toki izkutun batean enbokatzeko aukera ematen zutela. Aha, thou return. So, happened upon me. Alma de Aldrich. Hau da bat. Karo, ni milarroak ez ditu. Ararmai bat daun. Aldrichenakin. Bai, arko largo. Baina ez dira eskalatzen ezertan. Inteligentziakin eskalatzen du. Bai. Momentuz ez dago. Zerre. Ai. Aldrichen aulkia hau zen. Mira. Santo Aldrich de la Oscuridad. Hala, ja da bi jarrita.
Falta zaizkit ura eta hau. Erdikoa eta eskuinekoa. Hau zerbait ezaten. Gaining admission to the league. Hori entzuna daukat. Ah, Hala, zer ez? Mejoratzea daukaten espatan bat. Just wasn't he? Honei behar nion, hau eman. My. The coal of that peaceable giant. Seems like ages passed. I imagine his passing was long ago. I miss the old bugger, I do. My thanks. I'll be sure this coal is put to good use. Bale, honekin inbuitu I'll izango be dugu. smithing weapons never before seen by the likes of ye. It's but a small service to pay my humble respects. Bale, honi inbuitu ditzazkegu zenbait arma, basura eta elektrizitatera leheno ezin una. Arru utxigatana. Pasako litzateke utxigatana de kaos. Baina kaosak ez aldi du osasuna kentzen, atake bakoitzeko. Bai, kaosak hori egiten du. Zuri osasuna kentzen izu golpe bakoitzeko. Baina, karo, pila bat jotzen du. Elektrizitatearen mitikoa da, utxigatanan. Baina eskalatua pila izorratzen dit. Bueno, hemen zera pasako litzateke. Utsi ingot momentuz. Hau, holako ez da, ez? Pretty be careful. Eta nire zikot eta ingotena da stamina ego. Very well, then take no. Botxoina. Jazte eta inbeste egotzen. Bai, berrogetik aurra oso gutxi egotzen da destresa. Destresa eta habilitate guztia. Eta resistentzia egotzen duna zeikutuko dut. Farewell, Ashen One. May the Amar mila euskaz soberan. Gezi batzuk erosi gara euskat. Vale, Ashen One. Be da berreta bost. Eta oinengo tena da. Nibele zigotzeko zenba berdet? Ota mila eta laren hortaz. 11.000 eta 200 harima behar ditut. Hamar mila hor. Eta honekin epentzatzeta ingotela. Bai, 3.000 joazen. welcome. Very well, then take no. Estamina asko izatea, ona izaten da. Hortara, zoroa modan hili zaitezke. Welcome, how speak. Bale, anor londora itzuliko geha. May the flames guide thee. Ze... ez dago... Zenbait gauza hartu gamen ganuzkan, barruan. Eta gaina toki batetik ez dakita behar juten dan gehiago, barrura aldea. Edo itxita dago, beraz. Horrela ez dakit nola demontre joan bertzean. Eliza horta. Horren azpian dago hogera bat, eta goian bai, baina goraz naiz
Ez zaitu gorritzen nola jolezken. Zebeira hortik erautziko izuet eta ez dago inola ze konektauta. Hau jargoet. Kolpe horre pila kentzen du. Fragmentoak ematen dizkitzute hemen izuarra. Gaina beti mate izuta. Hala, uneko probabilitatea. Begira. Dorrea hor dago? Etzait bakorritzen nondik izela izken. Dorre hortara juteko. Ze gora jun alda, hogera badago. Baina nondik jun berdan? Ez da ideaik, Vale, sartungo gea. Toki hau ez daukat behiratuta. Erorita dago. Ez da zerre. Hemendik ez, ez da. Hemendik atxuko gara. Nor londo egin dugu. Ez te sinisten anor london olaxe bakarrik bukatzen danek. Zerbait gehiago berra aukela irutzen zait. Bueno, hau leno anor london zegoen erreroa, eta honei hartu nion leno beste eman dioten askua hura. Askua ez karbon eman diot, iketza. Ba honei kenduta. Eta bidaiatu ingoet. Hogera torre horren azpian dagoen hogerara. Arbeitzea behetik gora juteko posibilitaterik dagoen. Ez que bestelan nola jola ezker gora. Bez ikusten? A ber. Horrogera badao? Ez que dorrean gora nondik jute zehatezea. Arritxoen gauza bat? Ze hemen hola nahiko sospetxosoak gehatzen da gauza bat. Honen berak estezea. Eta era, bidea dago horra jungo bazan bezala,
Baina bukatu iten dala. Bide inbiziblen badagoa, jaso? Banekien, Dark Souls bateko olako zerbait egongo zen. Vale. Coño. Zen dago. Name thyself, stranger. I am Yorshka, captain of the Dark Moon Knights. What beckoned thee to such a place? Yorshka. Yorshka ez da Bloodbornekoa zerbait. Berez izan zuen... Usteet, Bloodbornek ez zukela... Ez da, Bloodbornekoa. Ez que izan zuen Bloodbornek ez zula zerikuzik eukiko Dark Souls munduak. Thou thinkst too. Very well. Captain to this knightless company I remain. I will grant thee purpose. Thou'st journeyed far. Hear my voice. If thou shalt swear by the covenant to become a shadow of Father Gwyn and Sister Guinevere, a blade that shall hunt the foes of our lords, then I place thee under the aegis and the power of the Dark Moon. Orduan suposatzen da Gwendolyn. Gwendolyn Thou'rt zitzaia now a da. blade of the Dark Moon, the only knight of our company. Swear this oath and face thy solemn duty. Ze Dark Souls batean, juramentu hau, zea zan. Gwendolynena. Oh, good blade of the Dark Moon, Ez bat hori behiratu gara. welcome home. Anolakoa. If I can provide thee succor, only tell me. Long ago, our father Gwyn, lamenting the waning of the fire, became cinder of his own will. Hori Dark Souls batekoa da. Now, the fire is linked by the champions who have come in his stead. Such is the will of Father and the gods. And so the Dark Moon Knights took arms to watch over those who link the fire. But long ago, our company lost its last proper knight. Only its covenant was preserved to this day, until the time of thy visit. Heirdom taketh many forms, indeed. May I pose thee a question? This tower, this prison, stands tall and solitary, the contraption bridging its lower reaches long unmoving. So, by what path didst thou here ascend? Art thou a creature of the air? Or other winged thing? No, of course not. Forgive my prying. Think no more on mine asking. I am ashamed to say I know very little of anything. Long ago, but long ago, only its heirdom. Long ago, Gauza but berdina. Galdera hori iztit. Bi dauzkat. Hori behiratu erko dia gero. Ze olakoa gauzak entregatzen junda, gauzak oparitzen Oh, so dizkitzute. soon. Esklusiboak diana. May A ber, espata. Nolakoan? Non da... juramentoa zen. Bai, bez.
Har zerbait bada hon. Ez du maten ez? Eta ez amendik jaitsita, jaisten junda zeuru naho. Bueno, eriotzaz aparte, objetuak hartzeko aukera daula. Pero claro. A ver. Horra jogo naiz. Jetxer naiz beheko biga ontara lelego. Vale. Espada guardián de pinturas. Vale. También una. Ah, Dark Souls batekoak. Fijat, hau Dark Souls bateko ziadia. Pertsonaia batzuk. Behin eskalatzen du, ez da antxarra. A ver. Ontxe paratuko dugu behian, gaudenean. A ver, oain. Bi ontatik jungo naiz aurrera. Hartara bizio gehiago izango dugu. Behan zer daun. Vale, momentu zona saltatu barraukat. Hemendik. Ona. Behiratzen jutena ez zehazten nahi ezarre galtzea behirakoan. Momentan du ja guztia hartu deula ez. Vale. Vale. Eta azkenengoa. Vale. Baina, barain. Elizaunta etortzen zea. Epa. Kombo desente euska. Baina, bueno, kendu ingo dugu, nahi nire nodatxia momentuz. Eta... Hemen... Bai, daukau... Honea joan behar naiz. Ona. Ze hemen da gauza bat eta ez dakitena nondik ireki berkoan. Hori, ate hori. Atake horrekin kontu zilu behar da, magia duen horrekin. Pila ofentzen dut. Magia teiten du. Ole. Bostun da zazpi. Hama nahiko azkarra dira, baina nahiko ondo eskibatzen ditut.
Eta hon armak egiten dizutena, golpe asko sartuzko, kongelazioa sartzizua. Alde hontatik ez dela irikitzen. Handi jute otea ba, ona? Argoiko gera jongo naiz, Elizara. Ezke baita arraro egite zaitu. Georgeka, hemendik ezautzen nuen, Iglesia Georgeka izan hau txatok. Jauzaten homa izana ezagun nahi tezitzen dara. Urrungo toki pentsatze kartzelatik izango ala. Aunque beste toki bate bazion. Beste toki bate bazion juteko hemen Anor London. No, Anor London ez barkau. Bai Borealen. Irili zen. Koño. Inoiz eneon fijatuta hau zeon nire. Baina fragmento grande bada. Ez dela inongo gauza bat usteko mogukoa. Hemen behan da. Horren nuntiz juteze. Vale, hemendik, eskaera hauetatik. Eta hemen bera, jumertzea. Eta zeurun ezamen ipiniko mezua. Baloratukoet, ondo. Kontu zagak egin tontakeri bat ematen du, baina kombo bat sartzen maia zue. Zulora gula izkitzu arraz. Vale. Vale, betiko hauetakoa da, ez? Bai. Kontuz atzetik. Ez. Zean bestaldean dago. Zua errikentzen dute hau. Ez dut ondo taimeatzen. Kakazarra. Nahiko gogorra da hau, Ja daukaten nibeleakoen beste aguantatzeko.
Alaren ikain de gaizki, ez dut ondo taimeatzen beti bere golpea. Ez dakizeatik kostatu iten zait. Bi hau gamen jongo ja. Behaien prozesuakin. Poliki jongo naiz. Ez daitezen ohartu. Zalperrikako borrokaik ez dago. Eiteko goik ez dago. Ala nazka gehien amaten duten hor, antortxadun... antortxa zudun tipo hori. Oie di, hemen inguruan. Izugarrizko nazka amaten duten pertsona. What? Se demon train de Thor? Atakia bezala indet, baina bere atakia gelditu dut? Ez dut ulertzen ze gertatuan hor? Bizitza izugarria dut da honek. Hauetako normal bate baina gehiago. Bez. Magia eman dit gainera. Gehiago zaukan, hau berezia zen. Hora iken zitut. Rama de árbol de bruja. Hori zer da bastoia. Magoan zat, holako objetu. Ez dago mezurik, hortaz zeurunez ez dago toki sekretuik. Hale hortaz hau egin da. Eta hemen gillola etzeon ez? Tokik? Ez ez ezagun nuke. Horta, zu hona izana da... Hona. Eta hemen dizion zona bat. Zona bat... Ena izena gordatzen zet... Beste toki bide berezia zen. Eta uste boss opzionalen bat oso hola. Eta ura iten zaetuko ea. Ue. Ahora. Saiatzen nahi naiz euneko unahiten jolazana baino. Baina ez tetein zeia zuzenean gida ipintzen duen zenbait gauzaz behitu duzu egiten. Orden konkretu batean euneko ez dezu pasatzen. Ole!
Coño. Vale. Zer resultatu jate. Túnica de diácono. Vale. Tokiarek, han frentean daunak. Euneko ez dut esango ziur ala denik. Baina Dark Souls 2ko ze amaten du. Zangoet. Nola da. Dark Souls 2ko erregea nola da. Baren gaztelua. Baina ez agoratzen. Izenaz. Baina are ematen du. Baina esate izuet, ezin dut euneko unean zibro esan. Irutzen zait dala. Baino nago seguro. Ilusión delante. Hemen ez eta hemen ez. Egia hau zan da. Bai, ondo dago, berez hemen pareta zeon eta golpea eman da irikiten zen. Bale, ez dago inor laguntzeko, zea. A ber, akaso ez da bosa, Baina holako zona handi bat eta zeak inda ematen du pizkat izan laizkela. Vas para. Gorra da. Oso gorra dia. Izuarri gorra dira. Ez dakit etorrego naizen hemen 7.000 harima dira. Zen naiz etorreko azken finean. Ez da besteako. Edozein momentutan farmeatzea hemen 7.000. Hortaz, toki bakarra juteko daukaguna da. Kartzela hori, ez? Hau, mazmorra de Irithil. Uste da, ez? Dark Souls honetan irutzen ari zaitena da oso linealegia dana. Oda, Dark Souls 2 baino gainera ia gehiago. Oen txarrena da hemen eredu da. Nola de Montre. En berda, hauek zuri bizitza azkentzeko. Seguruna trukon badagola bizitza izkaizteko.
Ez? Ezke, erreakzionatzela atzen dio. Pertsonaiak. Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen nola demontrakatu behar dian hauak. Jauraren bultzatu ikutzen. Ez du erreakzionatzen uzten. Ze zona da hau, ze behiratu egingoet. Jakitean ez gutxenez, mazmorra da iritil. Amengo aurkariak, ze... horiek ze egiten duten, eta zeatik makaltzen hauten. Ezke bestela hola ezin dut pasa, zuzenean. A ver... Hau uste dela... Bai. Haitxoin, aurkarientzia bat bat zegoen. Bai, 354 gorrian. Segida ofiziala daukat. Haitxoin, aurkarientzia bat bat zegoen. 354 gorrian. Segida ofiziala daukat. A ver... Zona bat saltatuta daukat. Lago ardiente izena hona. Bai, saltatuta daukat. Bale, enboskada egin behar da, pentsatzen una bezala. Baina, itzuliko ja atzeko tokira. Bagarrik ez da egitela, kartu zen, zean. Da, hemen da. Arrona itzuliko naiz eta gero ikusikoet. Nondi dan? Bale, baina nola joten zea? Mapa jarrikoet. Bale, hemetik sartzen zea.
aurkitzen detan. Nik ez ikusten nahi zen toki ez dut inoen aurkitzen. Ah, vale. Claro. Vale. Gauza bat egin behar da. Ez du nahi. Eta zuen behar naiz. Ona eta atzerai. Testurak ez dira kargatu. Zeuru. Ez dira kargatu o fallan badao. Zubi ontati pasatu behar. Erore ingo da, zubia, behira. Vale, vamos a ver. ¿Eh? Se demontre, si amendi gentxe da. Ez que bere zorra jetxe behar dala uste. Ahorra eroko nahiz, akaso? Baina ez da bizi aterango ezen, eh? Ah, karo, eskaera bihurtzen dalako. Vale, hemendik. Torreztu maten adiskide danik. Atzaldeon. Hortik atxura izkatu. Arma ez dezuakin jarriko. Bueno, bai, jarri ingotze. Ez dakit efektua handirik egingo dion, baina, bueno. Joder. Vale, nekatu inda. Eskeletoak ebozar akatzen laguntzen. Alma de demonio. Ba horrekin arman badauket, Lol. Zai gaztea.
alma de demonio. Ondak, akatu da. Haremak emate ez dizkizun bitartean, ez da gatu. Horako aurkari ez diakatzen. Hortik etzion ez zara gehiago, ez? Bai, kofre bat. Mimika bada. Kaga zarra. Hilda. Bueno, honena deabroa ez dala egongo aterata. Ze hori pentsatzen behin bakarriak akatuta izango gara. Atzea. Barre zubia botako dugu. Pixkana gainitzen eta ez pertsonea golpera egin dit. Tan txarrena harima guztia egiana galdu inditugula. Deabroak atzeatik. Ez da izatik etzan azaltzen botoia zea, Eskaeratan jasteko. Hartu dengot, baina zera hodi hauek. Jode, tardatu du. Ez baina ez dago amengo dira burua. Kontu zabeli behar naiz. Batzutan ansia jartzen zait eta 8 golpe batera ematen zaiatzen ez. Hobe da, pare bat golpe atzera, estamina rekargatzea. Pare golpe atzea, estamina atzea. Hoja negra, katana bat da. No, zego. Bai, katana bat. Dede. A ver. Asko ez dukin zen baina. Bazia hunda otabi, eta honek berreunda bat, baina 6 mejoratuta dago. A ver. Ze txikia da, ez? Beira luzera ze diferentzi. Hau bat. Baina beste atake batzu dauzka. Kombo hori dauka. Honek. Honek ebe dauka. Basta, ikusi horkoa, baina motzegia da. Nire guztuako.
Bale, hondik ez da hil, berpiztu ingo gauntxe. Onda hogeiari maman dizkit. Zauz. Hondik ez. Bai. Bale, hemen hogeran batean bergo luga. Bale. Bale, hau bigarren aldiz. Badire bigarren aldiz, eta hau. Uste. Bale. Kukriak. Honena da, zeiten nahi dian bitartean, osatzen nahi dian bitartean, golpea malaizketzula. Bale. Eta atake hori ingo. Mana gastatzen dit eta. Jaro, zona oso horreza da ze honen atzetik atorren pila bat pasaet. Hortaz, nivelez toki ontarako oso ondo noa. Vale. Anillo de bruja, a ver. Benda, bueno, armaura bada, guretzat esan jona. Eta anillo de bruja... nolakoa zen? Hemen. Vale, piromantziak. Hobetzeko. Montrea. Zerbait entzuten dut, udetan da ona, iruditzen zait. Ostra, beira ze baiesta da ona, ondo. Ba, igual, komendikoa lehenbailen baiesta hon horri akatzea jutea. Cuidado con tirador. Bai, bazakia, zoritxarrez. Beti zuaitzen atzetan eskutatu beharko. Tan ematen du boss bat dagoelan fondoan. Vale, 3 disparo ditu. Ba, beste ez dikentzen, kentzen di, baina pentsatzen horrelakoak izan da. Bate jota ja hil egingo nintzala.
Horra gora nondik igotzotea. Baina han frentea jo. Ez que ez diten bori ematen hartutu. Eta... Hiru. Horra joan naiz. Ematen dit denbora. Bala, mendik jetxi egiten. Jetxteko era badao. Euskara bezala da, ikusten koskakin. Igotzeko ez dakit ordean, nun de Montreal guen. Hombre, bere azpira jonda ez luke disparatu horko. Handik egongo da kaso? Hiru. Urrengoan ara. Bueno, hau dago, badizte. Eta portu egiten. Hemen zuloa da, ona disparate hori. Vale, aio pelaio. Lehenko handi bituet, harria flotatzen gehatuta. Eskudu bateago, espera. Vale. Gema de caos. Nondik jute, nora jute gehan, amendik. Vale. LOL! Bat ezin nau. Golpe bat ezin nau. Guazen berriz bera. Lehenengo jo naiz... Hor. Bale, oino horra joan ez zuzenean, buelta egin gabe.
toki itxia da. Nik kendu gehiat, kantatzeko goga. Vale, a ver, hemendik zer daun. Bai jauna. Kontuz gaina pozoina sartzen. Hauen kontra burruken da. Anun agertzen zian, sezonatan. Sezonatan agertzen zian hauek. Bai, uste árbol corrompido eta zauden tokian. Ostras, zer rango dauka? Tomo de piromancia de Izalit. Bale, piromantzia gehiago izango ditugu. Hauek entregatu zeako tokian. Santuen enlace fuegoko tipo piromantikoa entregatu eta piromantzia gehiago izango ditugu. Hau zer dauna mendik. Bueno, aurkarea dauden bitartean, ondo. Eta zuzko horiek ez dauden bitartean, ondo. Hau neko horreza diakatzeko. Ez di azkarrak, askoz dute kentzen. Golpe handiak ematen dizkiet. Hau demonio de Ares bat da, Dark Souls batekoa. Eken du gehiat. Milagro egiteko goga. Oso lehen padi hau. Ja partidan Tokio ontako Orkari oso erosa. Eta ero hau esaten junda akatu ingo nago. Hauetako batek akatu ingo nago. Malhazkoa, simple bat. Bazpare. Ordu bat eta 45. Bueno, pixka eta horre jarrituko eta haze karnizeria hona inda hemen. Ez dakit, drop rate-a bintzet? Hau Dark Souls batean bat zauden. Drop rate-a bintzat izugarrizkoa da. Amen. Dark Souls bateko areri baia. Ura esan dizuten alena Deabro de Aries esan eta hauek Deabro de Tauro dia. Hau Deabro de Aries eta hor txauden haundiak. Bai jauna. Ondo positiboki baloratu.
Behiratzea noa bestaetik abertzera dagoen. Behira. Caballero... Kasu honetan caballero negro da. Beltz... Armaura... Beltz aukata. Gogoratu Dark Soulsen lorean zaldun hauek Gwyn jainkoaren ejertzitoa zea ziala, ez? Zaldunak ziala. Baina atzea jartz. Atzetik garrapatutakoan. Espada de caballero negro. Baina, bueno, pixkat ze hori geratu da, ez? Hauek pixkat historia erakusten dizute ze gertatu den. Naiz eta Gwyn faltatu, bere zaldunak oraindik borrokan segitzen dute ideal aregatik, ez? Arbeiratuko eta espata... Hau zen, ez? Bai. Bueno. Bueno, hemendik jarraitu beharra dago. Hortik julaizkego, momentuz. Baina, arrazoia da. Argitasunezko zona hauek beti zea bereziat eiteiat. Lako sentsazio bereziat. Ematen diat, Koño, hau zer da? Arma hau... Zea da, ez? Ba, hori da, kuilana, na? Hau kuilana da. Dark Souls batekoa. Banekin erreferentzia asko zaudela, baina... Toki hontan erreferentzia izugarri daude Dark Souls bati. Vale, hortik jauzien bertze dezu. Txaldeon. Ilusión delante. Joder, zenbat ilusio hau, Ale, beste bat. Hau zer da? Zea maten du. Karo ezke ala esan, baitare. Blighttown ingeles ez dana erderaz nola zen. Ciudad infestada, Dark Souls batean eola esan. Igual muro ilusorio bat eta haren atzean beste ilusio, muro ilusorio bat. Horretore. Vale. Hemendik bera saltatzeko dago. Baina hemendik jaisteko dago. Hau kriston laberintua da, Itxain. Ahaztu zait eta. Akaso, mesun bat ahaztu zait
positiboki baloratzea alditutena gogoratzen naizenean. Zeite ditut, markatzea ditut. Zertara ikusten dezuna mesoitako bat eta balorazio asko euskala. Bueno, horrek esan nahi du. Segurtasun gehiago haukazu, ez? Horrezaten dena ez dela trola bat. Hauekin kontuz. Maldizioa zertzen behar zute. Petrifikatu egiten zaituzteta. Bale. Horti dago jesteko ze hori. Objetua daulako, puestan. Hor ikusten behan, hori da maldizioa. Eta petrifikatu egiten zea. Eta petrifikatu zen zeanean. Kontuz, ertanen berdin izan dira. Hil egiten zea, momentuan. Barra hori goraino betetzen bada, momentuan egiten zea. Eta gainea gero bizitza oso gutxikin agertzen zea. Eta soluzionatzeko berdezuna da zen. Santuaren enlace de fuegoko guardianakin hitzein, baina guardianak gauza bat izan behar du. Zuri zendatzeko hori. Oestela, objektu bat erabili. Objektu hori beti ere limitatua izaten da, hortaz. Bastonde izalit, magontzatzen daiko hona da. Goraren juleizken. No me jodas. NPC bada, inbaditzen. Inbasorea baina NPCa. Horrazte borragatua. Zubi hontan. Hombre, tokia epikoa bada. What the fuck? Whoosh. Mandi garratzeko tokua da. Nibra, ez zide moraik eman. Nola jute ote da? Eskara ontatik. Bueno, 8.000 nauzkan anima, ez da enbesteako. A ver, jongo ea zera. Santuaren enlace de fuegoaz lortu dut gauza bat. Bueno, erakutzeko dizuet hori. Eta utzingo du gero. Zeia pare bat bi orduten ikoa eta hala honek amen zeitzen du. Honi, espiromantiko amen zion. There you are, unkindled. I am pleased. Koina dauzkat, Izalith, Quilana, eta kripta. Kriptetan ez du onartzen. Adez. What have we here? By the gods, this inscription reads, Quelana, the ancient deity, one of the witches of Izalith. The last of them who wandered the lands. Then she must have returned to Izalith after all. But I regret to say, I cannot accept this. Jode, haurez. Quelana's pyromancies are for witches and must be learned from a mistress. Vale, Carla la bruja. For allowing me to Desblokeatu erdet. Horre oten dena, iskina hortan. If only I were a woman. Horrekin pizta mate izu, Carla la bruja dala. Eta Izaliten are pentsatzen diztula onartuko. A pyromancy tome from Izalith.
Then you found the home of pyromancy. Brilliant! I will never curse being old and undead again. Now, show it here, quickly. Let us channel them together. Eta hon hartzen dit. The primal pyromancy is known only to old Master Salaman. Bai, hon hartu dit. Zer raro. Buah. Atributo necesario Serres. Da hori Serres. Ez dute zer eskatzen. What? Pixka kantada bat irutzen zait hori, Nik 10 dauket, ez? Bai. Hau ezingo nuke. Hau onda, no? Izatea, soinean boss baten aurretiko botatzeko. Horren kombustionik azialko nuke. Haure bai. Hau ez. Hau bai, hor beko. Hau zan justua izana, esan dizut bat piromantiko bat Anor London, hau botatzen zuen, laba sortzen duna gero. Eta ero haure badaukazu. Hau areako nik ona. Do not be gone for long. Ez, ena gaztuko. Eta haure behitu berdet, honekin ze alma demoniokin ze eskintzen digu beste tipoak. Vale, 14.000. Hau edo gran orbe de fuego. Bi espazio usado ezin detera hiri momentuz. Goratzen ez bere garaien Tormental Chaos nahiko indartsua zaga. Do not be gone for long. Zenbat behar dut aprendizajean beste kasilla bat irikitzeko? Very well, then hey. Ez dituzten behiratzen. Bentsatzet beste 12an irikiko ala, urrengo kasilla. Hoitako bat ematea ez da bat txarra, Aha, Valgrit. So, Bai, zerbait eman du. Esan soilik demonio, ez? Granatxa demonio. Kau indarrekoa da ordea. Eta hau puño de demonio. Baita indarrekoa. Treat the fire key. Epa. Bueno, hemen utziko dugu. Ja, bat, eta bi lortuta ditut, beste bi falta zezkit. Eta bueno, horietako bat hemen dago. Eta lau hauek egindakoan, Lothrikeko gaztelura jun behar dela uste, pentsat. Baina nago, seguro. Eta nago izan da guztia, espero zuen guztoko izatea, eta ale, horren arte. Aio.